luxuzko moda dendetan, Santi, antzematen da urtarrila dela, hilabete txarra izaten da. Urtarrila baino okarrago otsaila izaten da. Bai? Urtarrila, Aldapa otsailan? Bai, otsaila hasten da, fuertea. Eta zemuzko urtea izaten ari da bestela, nola hasi dezue? Urtea, bajua. Bajua, dau jendea gogo hondik gabe dabil. Gogoa edo dirua? Gogoa dirua, bai, baita, dik. Bai, dirua nire ditzat importanteena dela, ez? Baina, bueno, kanpotik etortzen da jendea, bueno, esango genduke frantzialdetik eta etortzen da jendea, eta nola bestaldeare nahiko hundi edan Burdeos da, Toulouse, Biarritz, da hortik, Dax, hortik etortzen da jendea. Mugaz bestaldeko bezero gehiago dituzu alde hontakoak baino? Gehiago ez baino, bat ditut. Kliente onak eta hobeak, onak? Onak, bai. Frantzia, ekonomia aldetik Espainia baino hobetoxeagoa da, dezente hobetoxeago hori, antzematen da bezeroetan? Bai, baduteak beren atxak badituzte, baina, bueno, jazteko amore gehiagoki jazten dira. Bai, gehiago osatzen duten? Bai. Eta hori ala izan da beti? Bai, beti ala izan da, bai. Aizu, eta Gabonen ondoren nola iristen da bezeroa hauzmendira? Sensamonei. Diru gutxiki, baina, bueno, ni uste jendea, ze esan guztut, esforzo gehiago jendei ezin diozu eskatu. Zuk jakin badakizu zure produktuak nolabait? Bai, nik erabat dominata dauket hori. Garestiak direla edo diruarekin etorri behar dira? Jo, garestia zan orain dela 2 urte eta orain berdina da, Ni genero berdina dakat orain dela, ia esango genduke, 40 urtetik honea, Bakarrik, ni uste da jendea jundala dirutaz gesten, edo inbertsio gutxio egiten arropatan. Eta inoiz burutik pasazaizu beste arropa klase bat egitzak gauzak gaizki jarri direlako? Ez. Nik linea honetan 6 barra dakat, zatio, merkexago kartzen balia, merkexago ondozkutzu 1000 den da gaur Donostin, abenida guztio okupatzen duten lokaletan dago erropa merkea, ezin dut horrea jun. Nola plantzatzen duzu 2013a zein da pixka bat zure jomuga edo? Berdina zeitu. Erropa berdinakin, linea berdinen, da jendea pixkat poltsikoa berotzen zaien, da... Esperantzarik bai? Bai. Ikusten zu, bai. Aterako gea ez? Bai, luzea, baina bai.